Hari naizela hor ikusten dut txirrita, eta zein ez da harrituko gaur gizon hori ikusita. Dudarik gabe egina dio Andre Gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Dudarik gabe egina dio Andre Gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Orain bai, 8ko txikia alde batera utzi eta 10ko txikian bertsolariak binaka jarriko ditugu eta 3 bertso kantatu beharko dituzte. Horretarako lehenengo bikotea Ekine Zapiain eta Sahats Karasatorre. Honela dio zuen rolek, honela diote zuen rolek. Zu Ekine sagastien jabea zara, Sahats sagarrak biltzera joan dena. Ekine sagastien jabea da, Sahats sagarrak biltzera joan dena. 3 bertso 10ko txikian, Ekine hasita. Orain sagar berdea, orain gorri-gorri. Zein duzu arrazoia eta zein jatorri. Erreparatu diot mutil jator horri. Nork zaitu ona ekarri eta nork igorri. Nik baimenduta behintzat etzara etorri. Nik baimenduta behintzat etzara etorri. Neri esan zidaten etorri nendia, hemen bazegoela sagar gozo pila. Zu jabea eizara ez oso hurbila, zertan jarri buruan daukazun gurpila. Existitzen ez diren sagar ustelbila. Existitzen ez diren sagar ustelbila. Oiek hartu izana nik ez dut espero. Sahats ikusten zaitut onenen bezero. Sozio egin gaitezke aukera da edo, baina hemen tratu bat erranen dut bero. Sagardoa egiten lagundu ezkero. Sagardoa egiten lagundu ezkero. Hortaz ez dakigunez zeinena den kulpa. Lasai joan ninteke saskia hartuta, baina oraindik naiz nahi beste batuta.
Bi aukera dauzkat nik ongi pentsatuta, musu truke hartu edo lana hiltzatuta, musu truk hartu edo lanak hiltzatuta. Nere sagastietan hartu duzu babes, naizta biltzeko lana izaten den errez, joan zaitez etxera ze bidaia espres, nik etzaitut maite nahi, nik etzaitut maite eta nahi zibili artez, lagunak nahi nituzke baina lapurrak ez, lagunak nahi nituzke baina lapurrak ez. Makillaz zirikatzen egin dut aproba, ezin bainintzen igo arrametan gora, ados etxerantz noa gainera gustora, horrutziko dizkizut joango da denbora, lurrean ustelduko zaizkizu gerora, lurrean ustelduko zaizkizu gerora. Eta hamarreko txikiko rolekin jarraitzeko hurrengo bikotea, Naia Arrizabalaga eta Miren Artetxe. Hauek dira zuen rolak. Zu, Naia, dekoratzailea zara. Miren igeltxeroa da. Naia dekoratzailea da. Miren igeltxeroa. Iruna bertsoa hamarreko txikian Naia hasita. Etxe berriek obrek lana badakarte, ez ginen ezagutzen gubiok gaur arte, zurea lana omen tan nirea arte, elkarren osagarri ta elkarren parte, baina alere gara, baina alere horren gaudegu aparte, baina alere gaudegu horren aparte. Pladurrez banku, mai eta estanteri, horko horma osoa egin horma erdi, paretean zuloak mila txorakeri, otutako edo zerrez eskatu neri, igual ikusten duzu Instagram gehiegi, igual ikusten duzu Instagram gehiegi. Modernoa omen da ona ez onena, orduak pasaz nabil saretan barrena, zure nire harremana da igual problema, esa egin behar baituzu esandako dena,
baina era berean eskatzen dutena. Baina era berean eskatzen dutena. Zure eskakizunetan aintzara zorrotza, entzuteak bakarrik ematen dit lotxa, baina aurre kontu bat hain da Excel hotza, ez zarela ohartu oraindik bihotza, 1000 euro da zure silaba bakoitza, 1000 euro da zure silaba bakoitza. Hau kolore honetan hau horrela gero, txutxu mutxuka zuta gero hainbat bezero, dena kobratzea ta ondo dut espero, ez dakit alperrik den lan hau berez edo. Zu ere ohartuta zaude honezkero. Zu ere ohartuta zaude honezkero. Bai ohartu naiz eta utzi nauzu mutu, beraz zenizuke nahi dirurik lapurtu, ze naiz urrezko santu, bat pertz baten urtu, ta urre guzti hori honetan xautu, hartzaitxa bola ezin da jauregi bihurtu. Hartzaitxa bola ezin da jauregi bihurtu. Eta hamarreko txikiko rolen ariketa honekin amaitzeko, Oier Jurramendi eta Etxaun Lekue, hauek dira zuen rolak. Zu Oier, gorputz azterketa egiten duen medikua zara. Etxaun, azterketa egitera joan den langilea. Oier, gorputz azterketa egiten duen medikua da. Etxaun, azterketa egitera joan den langilea. Iruna bertso hamarreko txikian, Oier, hasita. Kaixo Etxaun berriro, elkarren ondoan, lepo atzeko mina, genun lehenengoan, gero kaderarena, etzen irten doan, ondoren zen belauna takrak bat zangoan. Kaixo Etxaun zer moduz, zer da oraingoa. Hori da historiala, dinozun bezala, nirea markakoa, nirea mundiala.
belauna ta kadera dator berehala. Orain beste min batzuk esaten noala, diagnostikoa uste dut edadea dala. Noski edadea dela, ezin zen bestela, sarri ematen dezute, zuek lata itzela. Ezin dugu jarraitu luzaro horrela, nere diagnostikoa ez da hain motela. Uste dut daukazuna asperdura dela. Zugana etortea ez da atsegina, baina etxean ere geratu ezina. Behingoz ondo egoteko neukanik premina, aurrekoan egin zendun hemen alegina, ta justo orain daukat leku hortan mina. Minori egongo da betiko zuregan, nik ezer egin gabe ez da joango egan. Bentilatu behar zaitut lan egin dezadan, begira zuretzako ze oferta daukadan, urrengo geltokia Kutxako hilaran. Minartuta onani eldunaz atoan, konponbide onena beraudalakoan. Baina alde egiten dut antzera saltoan, ta azkenean mina belarri kolkoan, konsulta zenbatean dan entzundakoan. Eta rolen gaiak ariketa amaituta, azken ariketara egingo dugu salto, kopletan aritu beharko dute binaka 4 minutu osatu arte. Eta horretarako lehenengo bikotea Sahats Karasatorre eta Naia Arrizabalaga. Honela dio zuen gaiak. Lagunak zarete, ezkontza bat duzue aste gutxiren buruan. Ezkontzarako arropa erostera joan zarete. Lagunak dira Sahats eta Naia. Ezkontza bat dute aste gutxiren buruan. Ezkontzarako arropa erostera joan dira. 4 minutu osatu arte, kopletan Sahats hasita. Dotore joan nahiko zenuke, tanik ere zure pare. Baina nola egin daiteke hori diruri gastatu gabe. Webgune denak pasa ditugu ia dena ikusita. Oraindik ezin erabakita gorbata opa jarita. Neri ezkontza baino lehenago ailegatu zait ajea. 150 menua eta 100 euro trajea.
Balaguntza beharko nizuken neuken neuretzat eskatu. Ze soinekoan koloreare oindik ez dut aukeratu. Zer iruditzen joaten bagara, gu hippie horien sendan. Gauza politak egongo dira bigarren eskuko dendan. Banik festa haundira egin nahi dut, dirua oraingo gordeta. Urrengo ezkontza 5 bat urtera edukiko dugu eta. Eskaera bat daukat zuretzat ta argia naiz barkatu. Noizbait zu ezkonduko bazara ez nazazu gonbidatu. Zara eta Berska pasa ditugu Donostia aldez alde. Baina ze Kristo jantzi behar duzu lehenagonik dizut galde. Berskatik pasa gara ta gero Adidas, Puma eta Nike. Enaiz pijoa baina begia garestira joaten zait. Lasai berdintxu gabiltza biok denbora asko ez da jada. Martxa honetan galtza bakerok jantzita joango gara. Pentsatzen jarrita aizu, naia aibala. Uste dut aitak bere bodako traje hori badaukala. Bigarren eskukoa da hori nik ala dut entenditzen. Baina izu nire amana niri etzaiz ba ondo gelditzen. Aizu naiz eta ordutik pasa, den pila denbora. Bi eskuak sartzen baditugu laugarrengoa izango da. Hemen jantziak hautatu behar dira aurrenean. 7 hilabete lehenago hasiko naiz ni ezkontzen naizenean. Argitu dut zein izango dugun, hau konpontzeko bidea. Nik zurea erosiko dut, zuk erostazu nirea. Bueno, oida, minutua falta danen papera eakutxikot, Oi, guantxe, okurritu zait, baina, bueno, holaxe, improvisatzen gu ere. Bueno, segidan urrengo bikotea, etxaun leku eta ekine zapiain. Gaztetxeko 2 kide zarete, etxaun eta ekine. Bart festa eguna izan zen eta goizaldera arte luzatu da. Bazkal ostean, gaztetxea garbitzeko elkartu berri zarete. Gaztetxeko 2 kide dira, etxaun eta ekine, Bart festa eguna izan zen eta goizaldera arte luzatu da. Bazkal ostean, gaztetxea garbitzeko elkartu berri dira. 4 minutu osatu arte, kopletan etxaun hasita. Atzo topera zan gaztetxea, bastar guztiak lertu, baina beti lez gaur garbitzera gu baino eskara agertu. Eta gu biok hementxe gaude hasi behar da tipitapa.
Zuk garbizazu nik komun hontan egin berri den botaka. Beraz askorik ez dut egingo arratzalde hontan zugaz, ezin iritsi komuneraino pegatuta geratu naz. Zu pegatuta omen zaudela ni nabil nahiko nagia, baina ze Kristo aigaztetxe bat ez da sekula garbia. Hain gara bio, hain gara eko, reziklajeta berbeta, eta gaztetxe guztia dago plastiko zarrez beteta. Plastiko zarrak orkaina bazter eta guztia da traba. Etxauntzutan gaude bakarrik nonda gazte asanblada. Nik be bakarrik lan egitea, ekin ez dut atsegin, hartu dagigun txupito bana, hau baraurik ezin egin. Irens dezagun patxaran on hori, haundia dugu hau neurriz. Zer iruditzen astelenean etortzen bagara berriz. Astelenean ezingo doguz hemen bota gure penak, orduan etor daitezala gaur urreratu ez direnak. Etor daitezen dei diezaiegun ta naizta erran barkatu. Hartu flix-flixa ta egin hola guztia desinfektatu. Ez dau egingo dinozun hori, ez zuk ez nik ta ez inok, garbitzaile bat kontratatzea proposatu beharko dut. Ba proposatu garbitzailea ona hurbildu dadila, ta errestoak kenduta ustu horko zerbeza barrila. Ta asambladan proposatzean sortuan Kristo itzela, ziur gaur ona ez etorriek ezetz esango dabela. Naiz ta garbitze asmo honetan batu mutiletan eska, etxaun ez dugu ezer eginen ta egin dezagun siesta. Baina niona urreratu naz, zegaitik eta zetara, ja 45 urte dodaz, aizetik gaztea asanblada. Eta kopletako azken bikotea eta gaurko azken ariketa, puntuagarria. Miren Artetxe eta Oier Jurramendi, honela dio gaiak. Espeleologia klaseak jasotzen ari zarete. Orain arte saio teorikoak jaso dituzue. Gaur sartu zarete lehen aldiz zuek bakarrik aitzulo batera. Espeleologia klaseak jasotzen ari dira Miren eta Oier, orain arte saio teorikoak jaso dituzte, gaur sartu dira lehen aldiz hauek bakarrik aitzulo batera. 4 minutu osatu arte, kopletan Miren hasita. Nik de repente senti dezaket zangoetako dardara.
Kobazulora sartzearena parterik errexena da, parterik errexena da. Sartu gera eta dena ilundu nik galdu det umorea. Ezertxo ere ez det ikusten nunda interruptorea, nunda interruptorea. Segi ezazu ilunpe hontan horra barrura lauazka. Zure sorbaldak pasa ezkero ni ere pasako naizta, ni ere pasako naizta. Zulo txikitik pasatzea nanoski ez da enbarazu. Baino nundago ikusi behar da linterna piztu ezazu, linterna piztu ezazu. Balen dardarkan engona jada ezarrian nauzularri. Ez algenuen ola adostu, ez alduzu zuk ekarri, ez alduzu zuk ekarri. Linterna erosten dekatlonean naizta egin zenbait gastu. Linterna noski ekarri det bai baino gero pila aztu, baino gero pila aztu. Gure bi burmuin alpaerrak behingoz orain fusionatu bitez. Nik tabako eta paperak dauzkat, jo baina metxerorik ez, jo baina metxerorik ez. Baino eskerrak ez dela ikusten bestela jo ez pinta. Nere buruan dotore zaude kasko gorria jantzita, kasko gorria jantzita. Etzazu pentsa horren dotorik nagoenik orain ara. Ez da espeleologo kaskoa hau igeltxeroarena da, igeltxeroarena da. Orduan gure irtera hau ez da horren perfektoa. Peoia bale hemen txezaude nundago arkitektoa, nundago arkitektoa. Oier bakarrik etorri gara ta ikutu arkaitz punta. Ta goazen bat pixkat aurrera elkarri eskutik helduta, eskarri eskutik helduta. Pareta ikutzen joan gaitezke biok alik ta ondoen. Ikutu dezu pareta ta hor justu pintura zegoen, justu pintura zegoen. Giratu naiztan norbait ikutu mekauen dios ze ikara. Ai joder ezpa berriro ere nere ondoko azara, nere ondoko azara. Ba aukerarik ez daukagu ta hause da azken aukera. Naizta bidea ondo ez dakidan segi dezagun aurrera, segi dezagun aurrera. Bueno, jodit jazute txalok, baina ja saio puntuagarria bukatu dutenez, eman berriz txalo bero bat, 6 ordea. Eta gaizki esanak zuzentzen ere hasi behar dut, saiaz elkarten gaude, baino hemen mezutxo bat, kukutxo bat aiatu zait,
Kukuri kultur elkarte aritu omen da hemen lanen, eta beraz, lehen saiaz esan dedu, baino kukuriko ere... Gogoratu datorren ostiralen urriaren 3, Gazteluko Erroizpelkarten izango da urrungo saioa, afari gaur bezala 8:00 hasiko da, eta sarrera Gazteluko udaletxera bertara deituta izango dituzue eskura. Eta epaileek euren lana burutu buitarten, bertsolariei amaierako agurrak eskatuko dizkiet, lehengo orden berean, beraz, lehenengoa agurra kantatzen Naia Arrizabalaga. Naia sarri ito da bere nerbioetan, eta korapilloak dauzkat gaur estetan. Baina arituzek ze lan fin gaurko honetan, segi lanean bertsoaren bueltan. Plazer bat izan da hau, mila esker benetan. Ekine Zapiain. Mila esker entzule, hain eskuzabala. Saioa joan zaigu ustez berehala. Naiz gu ezkaren pello, horkori bezala. Bertsoa bada denon, ale printzipala. Gure errotak lanean segitu dezala. Gure errotak lanean segitu dezala. Oier Jurramendi. Eskerrak jaso bitez lan egin dutenak, eta beste hainbeste hemen zaudetenak. Gurekin ez gastatu zuen txalodenak, auta askoz gehiago dakar udazkenak. Sats Karasatorre. Mila esker bi hitz huts aldira horko paretari. Arituz edo gaurko honetan aritu den ari. Horko gai jartzaileari edo izan sukaldari, edo gerora biltzeko ere gertu zegonari. Edo nori hartu adi, aritu gara kantari. Kantura heldu nendin etxean gelditu denari. Miren Artetxe. Eskerrik asko zuri entzule, zeharreta ze txalo jasa. Bertsolaritzak izan dezake etxeko flan baten antza.
baina entzulentzat injustua da silabarrimen jolasa, ze gaurko hontan gozatu dugun naiz beti ez den erraza. Zuek erdia baino gutxixo eta guk erdia pasa, zuek erdia baino gutxixo eta guk erdia pasa. Eta etxagun lekue. Sei lagun batu gara alkarren ganantza, gozagarri egitera gure mingaindantza. Kukurikuko eri mila alabantza, naiz gatxdan ataraten osorik arantza, barrua gozatuta noa etxerantza. Eta gehiago luzatu gabe esku artean dut epaileen erabakia, gaurko saioko lehen bi bertsolariak eta beraz finalerako txartela lortu dutenak, Miren Artetxe eta Etxaun Lekue. Eta datorren ostiralean elkar ikusiko dugulakoan, eskerrik asko, eta segi bertsoaz gozatzen.